Erantxoen tradizioa da. Ia erantxoen. Erantxoen egituratzen diratzen. Iñaki Pérez, epaimaiko presidente Neskutik. Menezitzako galiak jaso. Eskuegon. Presidente Aitabar. Eta eura kotxe, ez da izerixo, alaposita zen. Baina, bueno, segurua, hortxe danak ja jasota gero, kontxeraren poli argazkizak eta bateko, ia hori guapo. Itxasoko ama, ia itxasoko amako nunda zen? Badaz? Itxasoko ama, badatoz, txalo eureibe. Itxasoko ama gaur, bigarren, amala huilitu, eta berroita amabi, segundoaz, itxasoko amai, Gorka Elordik eta beran eskutik medalla. Gorka Elordi, Ondarruko Arraun elkarteko presidenti. Hortxe itxasoko ama, bigarren gaur, juvenil mailako Ondarrun ospatu duen, traineria txapelketi, Bizkaiku. Eta horretan, jaso danak altar hartute, besi gota, Boltzi, Gerritzi, edo aldan ditu. Baino elze. Talde bat zaziela, erakutsi da nahi. Bera, mundakarrak. Ia mundakarrak muda zen. Barrio mundakarrak. Rantagure. Eta honek. Regularrak izan azgain. Gaur, Ondarrun, Bizkaiko traineria txapelketi be. Eurak egin dabe. Urte fin ibili dizenak, gaur fin da bizela demonstrazioen mundakarra eta danataz jasoten Borja Rodrigo Neskutik euran domina Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidenti Borja Rodrigo. Ia kabiaten azan danok. Kapaz bakoze treineia bat kabiateko kabiabizate Derrigor kabiabizazeo, bai? Kapaz bazazeo. Eta hortze da mundakak gaur reia bendenpori. Astindu bai, mundaka. Eta hor eskutik eskutik eskure tanteri tanana dalako. Aupa mundaka. Onda mundakarra gazten diondo, goduaz. Irabazki asko postaten data. Hortxe. Ia azkarrengo bigotion. Hortxe. Eta jarraitzen dugu. Eta ja senior maila guz. Eta seniorretan, postea, babardin jarraitzuko dugu. Lehenengo eta behin, Bizkaiko traineriako ligako garaili izango da. Bizkaiko traineriako ligako garaili gaur Urdaibai. Ia Urdaibai. Nun da Urdaibaiko tripulazioa. Urdaibai batoz hortxe. Batoz hortxe txalo zabrada bat bezidena. Urdaibai Bizkaiko traineria ligako txapelketi zenioa da. Zarize bebai, argazki derra gatado bez. Eta oin, gaurko estropada gatoz. Senior mailan, Bizkaiko txapelketako 3. postu. Zeinek, Urdaibaiko tripulazioek. Ia Urdaibai, nondi izabizie? Venga Urdaibai. Artu leku. Neaz izuen leku hartu. Eta gaur, Urdaibai. Urdaibai. Amairu Nito. Eta berreta lau zegoa. Eta Urdaibai zote, Zarizeak Iñaki Pérez.
epaimaiko presidente. Gogoratu, senior mailako trainerian Bizkaiko txapelketin sarixak banatzen abizela. Eta horretan, Urdaibaiko tripulazio irakazioa hor. Danak jasoten, sarixak bat kokotik eta beste batzuk beruteko. Eta hortxe Urdaibai, hirugarren, gaur, Kaiku! Ia Kaiku tripulazio eguneroen. Kaiku erak, eta hortxe jasoko da uze domina guztik. Hain zuzen, Gorka Elorri eskutik. Ondarru Arrano elkarteko presidentin eskutik jaso dau. Kaiku! Eta Bermio! Ia bate galdetuko zuela, zengi hori mutu altu, altuena zengi, altuena! Polura, Ondarrutarra! Ondarru martxen! Ez da karrezkutak egon bat, altu, laster, apartetik behikusi eitzen dut da. Hortxe gana jasaten, bai, Borja Eskuti, Borja Rodrigo, Bizkaiko Arrau Federakuntzeko presidentin eskuti. Eta hortxe da, ia hortxe, bandei zelan aztintzen da den. Gaurkun, Bermiok, danok zain, hortxe izan zain. Eskudik esku, banderi, aztintzeko eskudik eskudik. Horretu, Bermiok, Kaiku eta Urdaibai, izan izan hau. Lehenengo, bigarrenak eta hirugarrenak. Gano, irakazio zabiak eta. Beste baten aztertu da, edo... Gara, aztintzeko. Aztintzen, gabizen banderide, Bizkaiko trainerian Bauze da orduan. Eskatzen azitxe, zuelka. Bai, Ondarrutarrak. Hauze da argazkize gorko. Bermio, Kaiku, Urdaibai, Portugalete eta Zierben abe. Gaur trampaiutik kanpo geratu zazieroi, eskerrik asko danoi. Eskerrik asko antolakuntza lagundu zuen guztioi, etorri zazieroi Ondarrure, txalotzea zeuenak